Inspirazio daukat, iritsi zait, horre zait, badakit zer idatzi nahi dudan, edo, bueno, gutxi gora bera, badakit zer idatzi. Baina, nola dakite ondo idazten egin nahi zenala ez? Horretarako berena da, beste batzuk idatzi dutena, aztertzea, eta gurearekin alderatzea, adibidez. Eta hori da ingo duguna programazionetan. Konparatuko ditugu, idazlean diferenteak, eta ikusiko dugu zer izan daitekeen hori ondo idaztea. Horrekin batera, noski, programazio guztietan bezala, oraingo honetan ere idazlan bat egingo duzu, kasu honetan gutun bat idatzi beharko diozu, zure auzoan dagoen denda zahar baten jabeari, zer erabaki du denda ixtea, eta horren, bueno, edo idatzi behar diozu, edo animatzen, ez ixtera, edo ixteko esaten. Orduan, bueno, zuk erabaki beharko duzu zein ikuspuntu erabili nahi duzun, eta zer idatzi nahi duzun, bai? Bueno, aprobetxatuko dute inspirazioa, gero ikusiko dut ondoari nahi zen.